Atzo arratsaldean Arrantzariako udalean plenoa izan genuen eta bertan Stop Desahuziosek aurkeztutako mozio bat landu eta onartu genuen. Eta mozio horren arabera konpromisoa hartu dugu udal gisa tramiteak abiatzeko Errenteria etxe bizitzari dagokionez zonalde tentsionatu gisa izendatua izan dadin. Egia da azken urteetan Errenteriako udalak hainbat neurri hartu ditula etxe bizitzaren esparruan eragiteko, horietako batzuk Euskal etxe bizitza legeak ahalbidetuta, eta hor bereziki etxe bizitza hutsen esparruan hartutako neurriak nabarmenduko nituzke, baina egia da baita Espainian onartu berri den etxe bizitza legeak bestelako aukera batzuk zabalduko dizkigula, besteak beste alokairuzko etxe bizitzen prezioak topatu edo mugatu ahal izatea. Beraz, atzo mozioaren bidez hartutako konpromisoarekin urrats bat gehiago emateragoaz etxe bizitzaren esparruan eragiteko politika publikoetan eta etxe bizitza eskubide efektibo bilakatuko dela bermatze aldera.